Faktoria. Hogeita bost minutu eskaz goizeko bederatzietarako eta gaur faktorian gonbidatu dugu Peio Otxandiano, Eusko Legebiltzarreko EH Bilduren talde burua. Otxandiano jauna, egunon ongi etorri. Egunon, mi esker. Lan urtean buru belarri sartuta jada eta hasiera honetan osasungintza publikoa biziberritu nahi lukeen ituna lortzeko lanei egin zaie tartea, aste honetan hori izango puntakoa. Segituan galdetuko dizut horri buruz, baina lehenengo utzi dazu galdetzen EH Bilduri zuzenean eragiten dion kanpaina bati buruz, sare sozialetako kanpaina bati buruz. UPN-ek bideo bat zabaldu du sozialista kritikatzeko eta bertan Arnaldo Otegi jarri du argazki bat manipulatuta eskuan pistola bat duela. Gero sare sozialetatik ezabatu egin du. Nola hartu duzu? Bueno, ni iruditzen zait eskandalu bat, ez? Hau bada adibide bat ultraeskuinak nola baliatzen dituen sare sozialak eta bere jokamoldea zein den, ez? Harritzen hauena da, hau atzoko notizia izanik, ba erreakzio politikorik ez egotea gaur arte. Hau, nik uste dut beste edo zeini egin izan baliote, ba erantzuna beste bat izango litzatekeela hainbaten partetik, ez? Ematen du Arnaldo Otegiren kontra edo zein gauza esan daitekeela edo zein modutan. Eta uste dut hau oso larria dela. Eta honek eskatzen duela ba tonua igotzea. Eta hain zuzen hasi dugu ikasturte politikoa ba kode etiko batekin. Eta kodetik hortan argi esaten da, ba, ultraeskuinaren, beste ultraeskuinaren estrategiai, fake newsei, eta bar, ba, arresi bajarri barza dela. Ba, hemen badaukago aukera bat aplikatzen azteko kodetik hori. Galdera egin dugu PUN-en, zergatik jarri zuten, zergatik kendu duten, ez errestoa zela esatera hori aderezi digute. Kodeetikoa aipatu duzunez, erantzun dizu Pradales lehendakariak, politika gintzan aritzeko kodeetikoari egin dizkiozun ekarpenei? Bueno, erantzun didana da, ba, jaso dutela, gure dokumentua, eta orain parlamentura igorriko dela. Prozesu hau, eta alderdien esku uzten duela berak, ba, prozesu honen ja gidaritza. Ni horrek, eskema horrek pixkat lekuz kanpo da harrapatu nau, ez? Uste dut, lehendakariak berak aurkeztu badu ekimen hau bere eskutik, berea bada, baldin bada ekimena, eta hala izan da, eta gainera ikasturte politikoa hasi du ekimen honekin, ba, berari dagokiola nolabait eztabaida orain lideratzea. Ez dela, hainbeste, nik aurkeztu dut, orain alderdien esku uzten dut, eta jar zaitezte zuek ados parlamentuan. Eztabaida parlamentuan eman behar da, baina nik uste dut lehendakariari dagokiola eztabaida hau bideratzea, gidatzea, lideratzea eta ikusiko dugu nek zer ematen duen. Berak jarritako ez gain, horiek betetzen diren nork kontrolatu behar luke. Ba, hau da planteamendu honek daukan ahuldade handietako bat, ez? Gusten da eragileen eta jendearen borondatearen esku kode etiko hori betetzea, ez? Eta hor badago galdera handi bat, zeinek arbitratzen du, ez? Adibidez, nik esango nuke oposizioaren jardun parlamentarioa edo iniziatiba parlamentarioak erasotza jotzea, ba hori hiperbole badela. Eta kodetiko hortan, konpromisotako bat bada hiperboleei, ez? Mugak jarri bazaizkiela, ba kasu honetan uste dut alderdi jeltzaleko lehendakaria bera izan dela kodetiko hau usten lehena. EH Bilduren iniziatiba parlamentarioak erasotzat jo dituenean, ez? Nork arbitratzen du hau, ez? Hori bada planteamendu honen ahulgune handietako bat. Zuke aipatu duzu baita ere klientelismoari erantzun beharko liokela kode horrek. Ze kasu dituzu gogoan? Bueno, ez dakit adibiderik jarri barduan, ze uste dut denon ahotan izan diela berriki iazko ikasturtearen bukaeran ezagutu genituen kasu batzuk, ez? Nik nahi dut reflexio bat egin. Hau planteatzen dugunean, mai gainean jartzen dugunean, hau da, eredugarritasuna sari bagara, jarduera publikoan, ordezkaritza publikoan, behartu gaudela klientelismoari buruz eta lagunkeriari buruz hitz egitera herri hontan uste dugulako arazoa daukagula, baina hau ez dugu planteatzen inoren kontrako erasotzat, beraz, ez dugu nahi inork hau hartzerik erasotzat, ez? Baina uste dut kasuak azken asteetan, azken hilabetetan izan ditugula eta oso argigarriak izan diela. Osasun gaietara itzulita, osasun ituna lortzeko helburua duen mailak atzo izan zuen lehen laneguna, eta Jaurlaritzak baliatu zuen lehen bilera hori diagnostiko bat egiteko eta partekatzeko. Zuen diagnostikoarekin bat dator? Bueno, diagnostikorik ez zuen jarri mai gainean Jaurlaritzak gobernuak atzo. Mai gainean jarri zuen datuen konpilazio bat.
diagnostiko bat egitea hori baina askoz gehiago, datu hie publikoa dira. Eta badauzkagu, lehendik ere ez. Baina nik uste dut, bueno, orain, maila osatu da, lehen bilera bat eginda, orain, importantea da prozesuaren, prozesua bera ondo zaintzea, ez? Eta hor, metodologia ba, gakoa izango da. Prozesua komplexua da, jende asko dago maiortan, gaia komplexua da, uste dut denok hartu behar dugula patxadaz, aukera bat eman behar diogula, eta denon ardura dela prozesua zaintzea. Lehenik eta behin, nik uste dut, gobernuarena dela ardura ba, bueno, ba, prozesua gidatzeko eta prozesuaren zaintza hori ondo egiteko, ez? Nik uste dut, gobernuak maigainan jarri behar duela diagnostiko bat, beren ustez zer den Osakidetzan gertatzen den hori, nondi datorren, jatorria non dagoen, zer kutxe egin duen, zer den aldatu behar dena, zer den konpondu behar dena, ez? Datu hoiek, dauzkagun datu hoiek, ez digila nahiko genituzgenak, ba, oinarrian zer daukaten, ez? Nik uste dut, diagnostiko hori norbaitek jarri behar duela abia buruan, ondoren, handauden parte hartzaiek egin ditzaten ekarpenak eta horti posible izan da den diagnostiko bat adostea. Beraz, atzo aurkeztutakoa zuri etzaizu diagnostiko bat iruditzen? Bueno, da, datuak dira, eta horrek argazki bat adierazten du, baina diagnostikoa kualitatiboa izan bada. Argazki hau, gutxi gora bera, ba, deno partekatu dezagu, datua gaue dielako. Vale? Espaldin badau, nahi dugun Osakidetza edo Osakidetzaren egoera, espada, nahiko genukeena, eta nik uste dut hor deno gaudela doz. Atzo lehendakaria berak, ba, argi hitz egin zuen. Hitz horiek orain dela hilabete batzu sakrilegioa ziren, ez? Osakidetza gainbera egoera baten dago, eta hemen buelta eman behar zaio gainbera endekapen prozesu bat, ez? Bueno, endekapen prozesu hori zerk ekarri du. Non utxe egin da? Zer da konpondu behar dena? Diagnostikoak horra eraman behar gaitu, ez? Prozesu horiek edo jatorri horiek identifikatzera. Eskuartu ezean gainberak segiko duela eta Osakidetzako okerrera egingo duela, hori argi esan zuen atzo lehendakariak, mai hau eta itun hau bultzatzerakoan Jaurlaritzan asmo zintzoa hautematen duzu? Nik ez dut hori auzitan jarriko. Eta gaine uste dut konfiantzak eraiki egiten direla, ez? Lehendakariak esan zuen, ez? Edo esan du behin baino gehiagotan, ez? Ez dela guztiz fido, ez? Oposizioaz. Bueno, hau ez da konfiantza kontu bat. Nik ere eta guk ere badauzkagu motiboak mesfidantzarako. Baina eraiki dezagun konfiantza hori eta hori eraiki zen du prozesuak berak. Oan, prozesua da gakoa hemen. Maia osatu izana, ba, txalotu egin dugu. Abia puntua orokorrean egiten den diagnostiko orokorra nik uste dut badagoela elkargune bat, eta orain ja, momentua da, ba, ja, materian sartzeko, ez? Ba, egin dezagun, diagnostiko serio bat, zintzo bat, argi bat, zer den Osakidetzan gertatzen ari dena. Eta nik uste dut hor, ba, atal askotan ados jarrai dizkela, eta horrek lagunduko du konfiantza sortzen. Zuek baduzue marra gorririk, alegia, baduzue osasungintza publikoa hobetuko bada ezinbesteko ikusten duzuen neurririk edo egitekorik? Gu halako prozesutara beti sartzen gara marra berdeekin, ez? Bueno, guk, nik neuk eztabaida elektoraletan, ez? Esan nuen, ba, ondoren, ba, bizkal lehendakariak berak ere esan duena, ez? Programa politiko ezberdinak aztertuta, ba, konsientzia nabarmena daudela. Hau da, Osakidetzak behar duen regenerazio horren oinarriak edo iparra zeintzu diren, gutxi asko deno partekatzen ditugu, ez? Gero ongo dira desberdin, ikuspegi desberdinak ere hainbat ataletan. Bueno, ba, egin dezagun bideo hori, eta ikusiko dugu, ba, non gauden ados, nik uste dut, eguneko handi baten egon gaitezkela ados. Eta desadostasunak kudeatu behar ditugula baita ere, ba, traumari gabe. Atzoko maiortan agente asko zaudete, alderdi politikoak, sindikatuak, elkargo desberdinak, kezkatzen zaitu interes talkak sortzea, ez soilik alderdi politikoen artean, edo alderdi politikoek eta sindikatuek izan ditzaketen interesak, edo elkargoek izan ditzaketenak desberdinak izateak, eta interes talka horrek behar den bezalako itun bat lortzeko zailtasunak jartzeak? Ba, interesak beti daude hor, ez? Kontua da, interes orokorra, interes publikoa gaienduko ote den, ez? Bestelako interes korporatiboei. Eta nik uste alderdi politikoen lekua edo alderdi politikoen zeregina hori dela izuzen ere. Eta gobernuena beraena ere bai, ez?
noski interes ezberdinak konjugatu behar diela edo zein prozesutan, edo zein politika publikotan, baina norbait zaindu behar du interes orokorra, interes korporatiboen gaineti dagoela. Eta hori bada alderdi politikoen zeregina. Aurrekontuen eztabaidatik deslotu egin zenuen zerorrek mai hau, baina kontuan hartuta baliabideak, alegia diru partidak hain direnean garrantzitsuak sistema hobetu nahi bada, posible da ontzat ematen ez dituzuen aurrekontu batzuekin gai honetan ituna lortzea? Guk askotan esan izan dugu, iragan legintzaldian, Osakidetza dokan momentu honetan, Osakidetzan dokan arazorik handiena ez dela inbertsio publikoa. Dauzkan fai estrukturalak beste batzu direla momentu honetan, eta horri eman bazaela lehentasuna. Biharretzi beharko da inbertsio handiagoa Osakidetzan, ez? Beharrak erostan handiagoa dira. Baina inbertsio hori nola gauzatzen den, eta inbertsio publikoaren eraginkortasunari buruz asko dago hitz egiteko Osakidetzan. Eta horrek zerikusten dauka kudeaketarekin eta antolaketarekin. Eta hor badago Osakidetzaren faia struktura handietako bat. Horri eman barazaio momentu honetan lehentasuna nire ustez. Beraz, Jaurlaritzak bere aurrekontuetan gaur egun Osakidetzara bideratzen duen diru kopuruarekin, antolaketa berrantolatuta, iruditzen zaizu posible dela egoera hobetzea. Bai. Gehiago bideratu gabe. Bai, egoera hobetzea, nik uste dut epe laburrean aldaketa argi batzuk ikus daitezkela, eta asko ez daude erlazionatua diruarekin. Ikusi genuen ustaia nola Basurtoko bihotz kirurgia zerbitzuan zegoen arazoa konpondu zen. Nik uste dut momentu honetan emergentzietako esian badaukagula arazo bat, eta hor korregitu behar dira hainbat kontu, eta zentzu horretan kontrol parlamentario bat egingo dugu, eta baude beste hainbat kontu epe laburrekoa konpondu daitezkenak ez daudenak guztiz erlazionatuak aurrekontuekin. Eta bigarren, ni ados nago lehendakaria egin zaten duenean prozesu honek ekarri behar duela Osakidetzaren regenerazio bat epe ertainean. Eta beraz, mai horrek ekarri behar duena da identifikazio bat zeintzuk diren Osakidetza epe ertain luzean berriro bere lekura ekarriko dituzten politika publiko nagusiak. Osasunarekin batera hezkuntza da lan urte honetako beste erronketako bat. Gaur ikasturte hasiera eguna da, hezkuntza legea indarrean sartu ondoren lehenengo ikasturtea. Zuekin negoziazio askoren ondoren eta negoziazio luzeen ondoren azkenean etzen posible izan zuek legea babestea. Orain dekretua garatzeko unea dator. Zeri begira izango zarete, zertan jarriko duzu arreta berezia? Bueno, nik uste dut osasun gintzaren alorrean aurreko gobernuari zuzenketa partzial edo partziala baino zuzenketa bat egin bazaio, egin zaion bezala, hezkuntzaren esparruan ere behar dela zuzenketa bat. Ze, nik askotan esan dut, prozesu hartan egon zen diferentziak egon zen eduki dagokien, ez? Eta nik uste nabarmenak izan zela hizkuntza ereduen kasuan, eta beste alor batzutan ere bai, baina batez ere hankazura joan zena izan zen prozesuaren beraren kudaketa. Hau da, goratzen dut, orain dela urte bete justu, iazko iraian, Iñigo Urkullu lehendakariak nola elkarrezketa baten esan zuen, bazeudela dagoeneko babes parlamentarioak legea onartzeko. Eta EH Bilduk etorri nahi bazuen, adostasuna, atea irekia zaukala, eta bestela, gehiengoak ja bazeudela. Horrek hankazura jartzen zuen ordurarteko prozesuaren espiritua. Ze, prozesu luze hartan, hasieratik EAJak eta EH Bilduk, bazeukaten lan esparru bat, eta lan esparru hortan saiatu ginen dena adosten. Orduan, nik uste dut, Iñigo Urkullu lehendakaria momentu hortan joko arau horiek denak hankazura bota zituela. Beraz, horrekiko egin behar da zuzenketa bat. Zuzenketa partzial bat hemen ere, eta berreskuratu behar da hezkuntza itunaren espiritua. Hor badago adostasuna, eta orain hezkuntza itun hori garatu egin behar da datozen urteetan. Baina legea onartuta dago. Bai, legea tresna bada, gure ustez utxune nabarmena dauzkana, baina beste tresna batzu beharko dira. Orduan, hartu dezagun hezkuntza ituna, nik esango nuke ireki dezagun itun hori hezkuntza komunitatera. Ze adostasunak ireki behar dira. Eta prozesua nola bukatu zen ikusita
uste dut adostasun horiek ez baian daudela, ez hori gurekin, baita ere hezkuntza komunitateko eragile askorekin, eta ezinbestekoa izango da oinarrizko adostasun batzuk eraikitzea, bainbarreko prozesu hori egin alizateko. Transizio energetikoa ere, ziurrenik gizarte bezala dugun erronka handigetako bada, entzun dizugu blokeo egoeran ikusten dituzula, planteatzen ari diren energia berriztegarri proiektu asko, gaur bertan jakin dugu, Bizkaian beste bi parke eoliko ere planteatu direla, eta hoien prozesua abiatu dela. Nola irudikatu behar dugu gai honen inguruan planteatzen duzun prozesu deliberatiboa? Zer nahi zenukete? Bueno, guk legea negoziatu eta onartu genuen garai hartan proposamen zehatz bat egin genuen pribatuan. Eta datozen hilabetetan proposamen hori bera jarriko dugu mahai gainean. Proposamen zehatz bat nola artikulatu daiteken deliberazio prozesu bat eskala ezberdinak uztartuz. Eskala autonomikoa eta baita ere tokiko eskala. Legeak berak badauzka heldulekuak horretarako. Ze bertan, ba, alako mekanismoa planteatzen dira. Zehazki, herritarren asamblea bat martxan jartzeko, ba, lege horrek baduzka euskarriak. Baina lege hortan gainera, jasotzen da nola akordio sozial bat egin badugu. Eta hemen berriro, nola irudikatzen du akordio sozialak? Guk askotan esan diogu AJ-ari eta beste alderdiei. Akordio sozialari ezin daiteke irudikapen hutsa izan. Ze gaur egun ez daude gutxieneko konsensu sozial eta politikoak energia berriztagarrien despliegerako. Eta hori arazoa da. Datuak zeintzu diren gure errealitate energetikoarenak argia dira eta deno partekatzen ditugu. Dago zaurgarritasun egoera izugarri bat herri bezala alako testu inguruan. Eta menpekotasun itzela erregai fosilekiko. Hori aldatu egin behar da. Eta horrek besteak beste eskatzen du energia berriztagarrien despliegea. Baina aldi beran daukagu realitate bat, eta da, gure lurraldean ari direla aterrizatzen multinazionalak enpresak proiektuak tramitatzen edozein lekutan eta edozein modutan. Eta horrek sortzen du alarma bat gizartean, normala denez. Ze oso modu desordenatuan ari da guzti hau egiten. Ez dagolako lurralde plangintzarik, ez dagolako lurralde antolaketarik, gaur-gaurkoz oraindik ez daukago lurralde plan sektorialik energia berriztagarrien garapena edo edapena erregulatzeko eta ordenatzeko. Beraz, hemen behar da lidergo publikoa lurraldea ordenatzeko. Ez da soilik lurralde plan sektorial bat egitea, ze horrek ez du jada ezer konponduko. Ze lurralde plan sektorial horrek ordenatu nahi duen haina potentzia baino gehiago ja tramitatzen ari da. Eta beraz, hemen behar da lidergo publikoak gobernu honena eta Euskal Energia Erakundearena planteatzeko ze despliege nahi dugun. Eta energia sorkuntzako azpigitura hortan, egon dadin jabetza publiko bat, neurri handi batean, sortuko den energia hori egon dadin gure behar izan energetikoen zerbitzura. Diozu, legea negoziatu zenutenean pribatuen egintzen dutela proposamen bat. Batetik, proposamen horrek ze harrera izan zuen, hori implementatzeko ze puntutarainoko konpromisoa dago. Bueno, ni uste dut harrera izan dela reflexio bat egin behar da, ez? Garaiko erronka sozialei heltzeko, berdin zaite hezkuntza sistemak izan behar duen eraldaketa, dauzkagun erronkekin, jaiotza tasaren beherakadarekin, migrazioaren eragotzearekin, digitalizazioak nola inkorporatu behar den digitalizazioa hezkuntza prozedura, prozesura eta bar. Ez da aski oiko gobernantzarekin, goiti berako instituzio egintza oikoarekin. Zer esanik ez, transizio energetikoa, transizioko soziala kudeatzeko orduan. Eta nik ikusten dut, ikusten ditut alderdiak eta instituzioak ez gai, garaionek eskatzen duen gobernantza, lankidetzazko gobernantza hori benetan martxan jartzeko. Ze hori ez da erretorika hutsa. Eta ja garaia da, ba, mekanismoak, prozedurak, instituzionalidade berria martxan jartzeko, ba, jendarte zibilarekin, herrieragileekin batera lantzeko erronka sozial hauek. Eta aurkitu genuen harrera da, ba, ez eskorik ez, baina honek gainditu egiten gaitu, eta ez dakigu nondik heldu honi ez. Gaia aldatuta, lan urte honetan, autogobernua eguneratzeko, urratsak emateko asmoa ere adierazi da, legealdi hontan lehentasuntzat jarri da, eta EH Bilduren eta EAJ-aren artean hartu eman bereizi bat izan nahiko zenuketela, hori kanpainan esan zenuen eta gerora ere aipatu izan duzu. Izan da hartu emanik gai horri heltzeko? Hartu emana beti daude, politikoak, eta inoiz ez dira hautsi eta hausten, eta hautsiko ere, esango nukenik.
Nik reflexio bat egiten dut, planteatzen duanean, Pradales lehendakariak eta nik behar dugula konfiantza esparru bat. Eta hau planteatzen duanean, Enaizari beste foro eta esparruen kontra, zalantzari gabe. Baina da, hemen badago gehiengo abertzale bat. Oso handia, oso zabala, inoizko zabalena parlamentu hortan. Autogobernua eguneratzeko edo status politiko berri bat definitzeko garaia heldua zaigu, bi familia abertzalen artean behar dugu gutxinik dialogo bat eta gai izan bar gara adostasun oinarrizko ta izteko. Beste jende asko beharko da, beste familia eta tradizio politiko batzuk gehitu beharko dira adostasun eta zalantzari gabe. Baina ustu lehenik eta behin, bi familia abertzalen artean gai izan beharko ginatekeela oinarrizko adostasun zabal bat eskuratzeko eta momentua hauxe da. Emaitza gisa, irteten den testu horrek, zuen ustez, ezinbestean bildu beharko du erabakitzeko eskubidea, edo hori aurreragoko estadio baterako utz daiteke. Erabakitzeko eskubideak egon behar du. Nola egon behar duen? Ba hori, negoziatu beharko da. Garaia iritsita eta momentu iritsita Espainiako gobernuarekin, ez? Baina nik uste dut, abertzaleok erabakitzeko eskubidean aldarri gabena erdiguna jarri behar dugula. Hori baita gure proiektu politikoaren oinarria ardatza eta erdigunez. Euskal Herriak erabaki behar du bere etorkizuna. Eta izan behar du autogobernu bat bere etorkizun politikoa erabakitzeko eta garatzeko aukerak eta baliabideak eskainiko dizkiona. Abertzale askoren artean badago kezka bat, ziurrenik aurtengo udan oso presente egon dena, batez ere Eurokopan Espainiako selekzioak lortutako garaipenaren inguruan nabarmendu dena. Eta da, espainiartasunaren onarpen moduko bat badagoela gizartean, ez dela elementu arrotz bat, batzuk asimilazioa aipatzen dute. Galdera da, alderdi abertzalek baduzue honetan arduraren bat, zuek, tartean EH Bilduk, Espainiako gobernuaren gobernagarritasunean esate baterako hain implikatuta egoteak Espainiako kide izatea ez du neurri batean normalizatzen. Nik uste dut arazoa ez dela Espainia estatuan egiten dugun politika gintza, baizik Euskal Herriaren egiten ez duguna. Eta autogobernu berriri gabe ere, edo status politiko berriri gabe ere, gaur egun daukagunarekin gauza asko egin daitezke egiten ari ez garenak. Eta EH Bilduk reflexio hau EAJaren mai gainean aspaldi jarri du. Eta beraz, ez dago aitzakiarik. Gauza asko egin daitezke Euskal Herrian, nazio gintza ikuspegitik, gure nazio identitate, identitate komunitarioa, gure komunitatearekiko, euskal komunitatearekiko pertenentzia zentzua indartzera bideratuak, egiten ari ezkarenak. Beraz, pelota gure teiatuan dago. Gizarte bezala, baita EH Bilduren teiatuan ere. Zalantzari gabe, EH Bildu da, bi alderdi abertzaletako bat, gainera indarretan parekatua, EAJarekin, eta guk ardura hori gure gain hartzen du. Baina guk bakarrik ere ezin dezakegu egin. Hontan, nik uste dut, bi familia abertzaren arteko oinarrizko adostasunak funtsezkoa direla, eta esango nuke, gizartea, euskal abertzaletasuna gure zain ere badagoela. Eta aukera ematen denean, adierazteko, euskal sentimentu hori adirazi egiten dela. Eta nik uste dut, iragan hurbilan izan ditugula horren ejemploak, ez? Beraz, jendea, zai daukagu. EH Bilduren kongresu ere izango dalan urte honetan, Arnaldo Otegik esan adu, segiko duela, edo nahi lukela jarraitu koordinatzaile nagusi izaten, norabide aldaketaren bat espero behar dugu kongresu horretatik. Badira, EH Bilduk erradikaltasuna galdu duela diotenak. Horiek erosoago sentituko diren aldaketarik etor daiteke. EH Bilduk egingo duena kongresu honetan da ariketa politikoa eta ariketa organizatiboa, doikoa dena, ez? Alago kongresuetan. Ariketa politikoari dagokionez, nik uste dut badagoela bat, garai hau ondo diagnostikatzeko behar bat. Zatozen urtetan gauza galdatu egingo dira. Errealitate soziala, kulturala, soziodemografikoa asko aldatuko da, eta horrek itzelesko aldaketa ekarri ditu gure herriran. Eta beraz, alako testu inguru historikoan, nazio askapen prozesua nola antzinaratu, hor, erronka izugarria daukagu, hausnarketa sakon bat egin, da. Testu inguru baten, non erronka soziala handia dauzkagun, eta, ez dauka denborarik hau garatzeko, baina kontratu soziala huts egiten ari den. Eta beraz, hemen politika ekonomikotan, sozial eta ekonomikotan, aldaketa handiak etorri beharko dira. Ez soilik aldaketa inkrementalak, ezik eta jauziak ere ez. Zentzu hortan, EH Bilduk asko dauka hausnartzeko politikoki, daukan bezala ja gaur egun, alako presentzia instituzionala
eta emaitza elektoralak izanik direnak, ba nik uste dut Euskal Herriaren eraikuntzari eta askapen prozesuari egin bar diegun ekarpen hori ondo zehazteko, ondo definitzeko ariketa politiko importante bat egin bar dugula. Eta gero bestalde organizatiboki ere, ba gure funtzionamentua eraginkortu egin bar dugu eta hor ere badaukagu lana. Peio Otxandiano, EH Bilduren legebiltzarreko talde burua. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira. Mila esker zuei. 9 jo berri dira.